Beraz, Andri, hemen gira, Baigorrin, eta ze besta da? Hau da, urtean behin egiten dugun Ameriketan helien bazkaria. Urtean behin duntzatzeko, elgar gozatzeko. Eta gira eskualerri itzulian, han hilio direnak, kostaldetik eta berdin baxena barretik eta itzulietan. Eta beste alaia egiten dugu, musika alaiarekin eta demoro hona pasten dugu. Beti emendatzen ari gira, joanen urtean baginen egun tala eta noi, aurten bagira behar egun jende. Urte guztiz bagatzako iti eta Ameriketan sortu gazteak, heldu dira beren launekin gero eta gehiago. Eta hola da. Ok, eta beraz, momenturaz, gira pixkat unatz bestena zazantzare bada bai? Hori ba. Ordian, urte guztiz egiten da, zenbagarren urtez egiten da urten? Aspaldi egiten da, ni okupatzen ez gai ondar bost urtetan, baina lehen aurre egiten zen. Ni Ameriketan behin nintzen. Egiten zen lehen aurre. Eta jendea zebiltzen da, hau da, Baxana barreko zen, haipatu duzu, Amerikano gazte batzu? Baxana barri zulikoa, baina hor kostaletik ez dara, eta Espeinek aldetik ez da heldu, zerbaitek ez dira hasiek. Eta antolatu nork antolatua da? Bueno, okupatzen ez nik gehienik, Angel Martikoren haikin, Erramon Martikorenan arreba haikin, biekira okupatzen gehienik. Eta aurten, hau da, zer da, egun osoa, ala noiz hasten da, eta... Eguerdian hasten da, eta otxalde osoa, jendek akitu hartio. Eta beraz, kontu kontari, jendea, hoxe... Bai, demorna pasten dugu, eta elgar goxatzen, eta bederen urtean behin elgar kusten. Eta berdin emazteak, eta berdin gizonak, bai, denak. Eta aurrak ere aipatu zu? Aurra bat ziren gero eta gehiago, aurten bazen ogoi bat, beren aitamekin. Ameriketan sortu burasoak, nahi direnak. Hori, aniz estimatu dut, maila beti handitzen nahi da gazten maila. Aniz erren nahi du horrek. Bon, bi bazu, eta mila esker? Bai, mila esker Joseba.